Zazpikoloro izan nahi dut. Ez pentsa porrot, paliazoek nahikoa zazpikolore itxura duzue. Kanpotik bai, koloretakoa garelako, baina kanpokoa bezain garrantzitsua da, barrukoa. Ogia bezala. Ogia, azala eta mamia. Elkartasunaren irudi da zazpikoloreko loroa. Zer da elkartasuna? Pertsonek elkar ulertzea, laguntzea eta maitatzea. Eman taia, soia eta eman. Elkartasuna da hori. Eman daia, soia eta eman. Baldago ederra hori. Baina zazpikoloroa ez bezala, badira mundu koloretsua maite ez dutenak ere. Bai! No, Beleko Anderea da horietako bat. Kolorearen eta irriaren etxaia, itzaletako pizkia. Ze beldurra!